erakusmaietatik harago Durango oso bat dago. Ze bai, denetik abitzen da Durangon, baina gauza bakoitzak du bere tokia. Azoka delako Durangokoa, baina aspaldi delako azoka baino askoz gehiago. 56garrenean ere, zer ikusi, zer entzun eta zertaz hausnartua bada. Eta beraz, aurten ere, bat. Aurtengo azoka, 56garren Durangoko azoka, egizia esan, berezia izango da. Berezia izango da, batetik online azoka izango dugu, baina baita ere aurrez aurrekoa. Aurpegi bi horrek sekula ez ditu izan, 56 urteetan, orduan berezia da alde horretatik. Urte batetik bestera azoka diferente bat antolatzen gabiz. Ez da iazko moduko azoka, ez da orain dela urtebiko moduko azoka, da azoka barri bat. Berri bat, bai, hori da. Nik asko galdetu dauztie, eta Durangora zer, mereziduko dago urten joatea, gainera erreserba epini dozu, zelango nagia emoten dauen erreserba egin beharrak, bat eta beste, benetan azokazalea bazara eta kulturzalea bazara, eurtengo moduko azokarik ez dozu bizi izango sekula bez. Erosotasun guztiagaz eta inoizko gehien disfrutatu ahal izango dozu azoka, batezbe, estanetatik estanera gauzak kuskuseatu, gauzak ikusi, irakurri, ikutu, hori egiteko salea bazara eta hori horren bila etorten bazara Durangora, aurten da aukerarik egokiena horretarako. Hortan diferentzia zer da, gune gehiago izango dugu zala eta plato itxurako areto nagusi bat eukin beharrean, ohiturazko areto nagusi bat eukingo dugula. Hori da. Eta 250 ekitaldi bostegunetan. Hori da. Eskari asko eukidoguz, gainezka egin duzku eukidoguzan eskari guztiak eta azkenean kostata, baina lortu dugu Bartolome Ertzilako areto nagusian liburuen aurkezpen eta proiektuen aurkezpenak egiten. Eta Durangotik zehar hori, helburu hori, hau da, bizirik izatea San Agustin, Sugasa Zinema, bizirik izatea Durango landoko gunetik kanpo ere, behar dugulako, kultura bizia dagoelako, da behar duguz espazio horrek, nik uste dut orain baietz, holaz egiten dugula, jaurtia diala, eta aurten hori, diozun bezala, bizirik geldituko da. Bada. Lehen topaguneko kide, eta baina urte desente dia, Gerediagarekin elkarlanean, euskarazko ikusentzunezkoen aretoa kudeatzen dugula irudienean. Eta bertan egiten dena da, azken urteetan euskara sortu dian ikusentzunezkoak, ikusarazi, jendea etorri dadila zinemara, eta ikusentzunezkoen munduan dagoen anistasun eta beraztasun hori gozatzeko aukera eukitea Durangoko azokan. Eta ikusentzunezkoen mundua benetan anitza da. Deia zein da, eraman dezagun euskarazko ikusentzunezkoak eskuartean ditugun pantaila guztietara. Eta hor nolabait aldarria egiten baldin badugu ere, zine aretoak euskaraz programatu deixien edo erakunde publikoeri euskarazko zinema sustatu deixen, nik uste dut guk ikusle moduan da herritar moduan ere badokogula erantzunkizun bat gure pantailan ikusten duguna euskaraz izan dadin. Eta azokak emuten dozko aukera apur bat ezagutzeko. Nire izena Diana Franco eguren da, eta kabia guneko koordinatzailean naiz. Sortzaileentzat eremu digitala ez da soilik edapen bidea, baizik eta sortze bide eta baliabide. Eta horren inguruan hausnarketak eta proiektuak erakusteko, ezagutzeko espazioa bilakatu da kabia digitala. Kabia espazio fisiko batetik programa batera bilakatu dugu. Alde batetik ikusgarritasun handiagoa emoteko partaideei, horregatik izango gara espazio honetan, areto nagusian,
Eta bestaldetik, kabia txikia izanik, COVID-arekin txiki geratuko litzatekeen gunea zelako. Kultur espresioak ez dira bakarrik hitzezkoak, ikusentzunezkoak, gorputzezkoak, soinuzkoak, eta hori zabaltzea izan da azken urteetan guneekin batera azokak uztartu duen lana. Eta niretzat oso interesgarria da horregatik gune ezberdinetara bai gerturatzea. Miren Arbaiza naiz, Ahotxeneako koordinatzailea. Ahotxenea da sortzaileen plaza eta sortu zen apur bat kulturzaleak eta sortzaileak pixka bat hurbiltzeko. Hasieran azoka zelako erakusmaiak eta atzean sortzaileak eta helburua zen sortzaileak pixka bat hurbiltzea. Disko aurkezpenak egingo dira Plateruenan, 10 disko aurkeztuko dira egunero, beraz 50 disko aurkezpen, eta bestalde literatur solasaldiak egingo dira alde batetik Areto Nagusian, azoka barruan, eta musika eskolan. Beti da oso keinu polita eta beharrezkoa jenteak bizi dezan kultura bertatik bertara, hori delako benetan zentzua ematen dio guzti honi. Marina Agirrena, Sagu Ganbarako koordinatzailea. Sagu Ganbara da haur eta familientzako gunea. Eta bertan ikusi daikeguz, azken urteko argitalpen denak eta gomendagarriak. Batez nik esango neuke transmisiorako gunea dela. Orduan familiarekin basatoz, transmisio hori irakurketa eta hori transmititzeko gunea da. Gainera, ohitura hartzen baduzu familiarekin etortzeko azokara, Sagu Ganbarara, murgiltzeko mundu honetan, gazteen erabe heldu bazara, etorriko zara azokara, ez? Arantza Rajola naiz, eszenatoki guneko arduraduna. Eszenatokia da arte eszenikoen gunea Durangoko azokaren barruan. Hor dago antzerkia, hor dago dantza, eta San Agustin kulturgunea azoka egunetan eszenatokia bihurtzen da. Egunero ikuskizun bat. Erabakitako ikuskizunak dana daukate berezitasun bat. Apostu egin dugu jente gaztea izan daitela, ausarta, eta gogoratu egin behar da doaini dela, erreserbarik ez dela bihar, eta egitaragoa begiratzeko eta etorteko eszenatokira. Badala transmisiorako oso tresna baliogarria Durangoko azoka. Ez bakarrik, hemen euskaraz urtebetean sortzen den lan piloa eskuartean euki aldozulako, bertatik bertara jente asko deskubritu aldozulako, eta zuk zeupe sarritan Ahotxeneako disko aurkezpen kontzertu horretan, egile barriak eta musikari eta musika talde barriak ezagutu ditu. Ikasi egin dut. Eta ikastea ez da gauza gitxi. Ikastea gainera aurrez aurre. Azoka jakina salerosketak dira, bai. Ez hori bakarrik. Eta zemesede egiten dio gure kulturari beste arpegi horrek bultzatzea urteak daroaguz, bultzatzeak nere ustez, mesere handia. Ze gauza bada, lehenengo, erosi aurretik, ezautzea, entzutea. Eztabaida hori ez neukan buruan inondik inora. Orduan, horrek idazten badeu, datorren urterako ero hilabete batzu barru liburu bat, seguru erosten dutela. Durangoko azoka nik esango neuke bizipen bat badala, ez da? Eta gero egiten dugun bizipen kolektibo bat bai azken baten. Ez da, noberak bakarrik bizi dauen gauza bat, beste jente askoa sartu emonetan gagoz, aspaldian ezagutu ez dugu, edo ikusi ez dugun jenteagaz, edo ezagutu ez dugun jenteagaz hartu emonak eukiteko lekua da Durangoko azoka, eta euskaratik, eta euskal kulturaren giroa berezi horretan murgilduta. Dendena gure erara